zabor biltzaileenak bezain bitziak dira. Bizitza pribatua debekatzen dizutenetarik. Eta zuk, zer zede duzu? Badakizu, aztia dudanean detektibe rural zereginetan abilela. Korrika egitera joango naiz, Angeluko ondartzetara. Gau zerenako ordimenaren atzak ezabatzeko. Eta arri batez bitxori, ikerketa manatu didanaren egoitza kukuskatuko dut. Laguntzen alba zaitut, posin nintzakete. Bilatu zaizkidazu Baionako poliziaren artxiboetan Jana Elgebel Zanderearen desagertzearen inguruko zetasunak. Ez dauka konfidantzarik dalienengan. Amaia, ez usatu. Euskaldun egia naiz, baiki. Firurika jantzi zen noluen. Galtzak eta soineko harina. Nola film arrozetan, ala musokoatu ninduen apartamentu atarian. Ezen behereko zantzanak begiztatuko eta gero tipartiko beradizkidei kontatuko zien azlotza. Hoteletik pasatu behar zuen. Dituko dizut, sarri arte. Amodio tximistariarena jolasten ari zaztaizkidala. Zeraitik ez? Libre nago, zure bai. Zer trabatzen gaitu? Eskaileretan bera, punpari jaisten aditu nuen. Rai, baby. Zer edo nork debekatuko zigun bide puska baten elkarrekin astalkatzeko almena? Anitzetan, guaur genuen gure burua baitzen. Jendeak salatuko zituen dezira eta naizkunderi ez ezanukan. Gehiago zena. Dena debekatua zen munduan jarduten genuen. Erretzea, larrua jotzea, loditzea, azerretzea, boskariatzea, boskortzea, bakarri bizitzea, nagusiaren baimenik gabe pixe egitea, gurintzu jatea, pobre izatea, kiroleko zapatarrozak oinetan finkoki zokatzean, banekien zerrenda etengabe edan ezakela. Big Brotheren erresuma trinkoan argaitik egunerokotasun sekretu eta mutura zeraman zirrikitua bazen. Jim Morrisonek pertsepzioaren ateak deituko zituen Aldous Huxleyren ipuilarrari jarraituz. Ondorioz, zarearen ziberrabantailak ukatu eta zuzeneko harreman txepelak hobesteko aziren. Nolguenek deituko ninduan beraz. Itxaslamien korrikaren ibilaldian izerdiaren botatzea erabaki nuen. Itxaso aldetik partituz. Jende franko bazen nire antzera izerdiz belitzen. Dirua zuten aipagai. Zenba kosta, zenba balio, zenba tordaindu, zenba tirabazi. Igandetako terrenta bilakatua zen arritaren gaia. Zozazur zegoelako marka. Urratzez urratz, zaldunak, dunak, madraga, kortzarioak eta marinela plaiak zangoztatu nituen. Airearen gazia larruan nakulari. Haize boakoak motzak ziren eta lainoak beltz miarritzeko faroaren alde gainean. Iruditzen zitzaidan abiadura biderkatzen zin joak idala, noluenen proposamen dizunaz gogoratzean. Eta zer, nioen makadamez, estali ondartzen etorbidera bihurtzean. Apirila izanagatik, aurrek izozki arrozak zeuzkaten aurretan, eta dinekoek txapela kuriosak itzalegile. Pinuen gerizpean eta golf zelaiaren kantoian aurkituko nuen Daniel Elgebeltzen bila muntua. 33. zenbakian. Bizkit artean ziklobidean nenbilen. Txirrilundularien tute ikazu emanez, eta lasterkani baino agudoago bazebiltzanak aintzinatzek utziz.